ditugu 20 garagardo desberdin, lehengo urte baino pare bat gehiago edo dia, gutxi gora bera 9 rubia diteu, 2 beltz eta 4 bat ostatu dira. Eta berezitasun bezala esan daudela 4 artesanal, 3 artesanal eta 3 Euskal Herrikok diala. Eta gero, menuan aldetik ez da gauza hondik aldatu, janarin daukau ukondoa brotxeta saltxitxak, eta gero dauzkau patatak eta piperrak, eta postre bezala euskal pastela eta gazta lehen urten bezala, eta urten berezitasuna helatu batzuk sartu diteula. Dauzkau, 3 taldetan bezala banatu diteu, arruntak dienak izar bakarra edo izaten dute kartan, bereziak dienak 2 izar izate dituzte, eta gero artesanalak 3 izar. Pixkat bisuala izateko eta jendean gatik bere izgarrikok edo. Egia da artesanalak ez daukatela arrakasta gehien, ez? Igual berezigok dienak, beltzak de bai, igual tabernetan da ezoikoenak dienak edo arrakasta gehien daukatela esatea dago. Lehenko urten xeira izan dut ez genekin oso ondo nondik hasi eta nahiko karratua izan zala esan daiteke egitaragoa, baina aurten buelta bat eman diogu asunto horrei eta ordutegiare baita aldatu egunen arabera. Pentsatu genuen DJ-en bat sartzea gauetan de baita egokia lizatekela, adibidez atzo eduki genuen DJ bull eta barraren ordutegia zabaldu genuen ordu bat aterdik arte. Eta gaur adibidez beste DJ badaukau eta ordu bik arte barra irikita dago. Horrek de baiteu jendea erakartzea eta esan ezun bezala, mus txapelketa de baita antolatu genuen, gaur atxalden izan da, 4 eta horrek de baita beste giro bat sortzeo arratsalden lasaiagoa, baina garagardokin daola ondo ibilia. Lehen urtetik honeako diferentziakin ikuste dugu gutxi gora bera, eta gaina ikusita urtengo egualdia nahiko kaskarra ateraz dugula, ezinak kexatu, jende aldetik oso ondo ibili galako, jendea egarriz eta gozek etortzea, osea, ostegunetik, bai osteguna eta ostriala oso harrera ona eukiu feriak, eta gaur de baita ritmo honen dijoa, osea, gu oso pozik. Uste genuna, baino arazo gutxi gaukidu baita jendea gerturatzeko lanea, denak esan beharra dago bolondresak diala, eta egunero hemen jota fuego haitzen diela kexatu gabe, eta jendeak janari aldetik eta dena ondo daula dena esatik gute, garagardo de baita ondo haidia ateratzen, osea, valorazio positiboa.